janari azkarrarekin lotu ohi ditugu. Baina badaude bertako produktuekin eta mimoz egindakoak ere. Tartalo bera asetuko lukete. Orduan, atzean ditugun hauek dia zuen arrizko labeak, zuen berezitasuna. Hauek, bi hauek, ez? Hauek bilek, bai. Erraldoiak dira? Bueno, ez dakit erraldoiak, lurretik atera eta kontuk ez dela sortu da. Bai. Kandutik atera dituzue? Nondik atera ditu? Bai. Lurretik, esan ez, hau guk egin dugu dira. Zuek? Guk egin dugu dira, bai. Eskuz egin dugu. Hue erabaki genuen, lan aiteko era hau nahi genula, pues bai egurrekin eta suakin, eta, bueno, pues nola esabizu, Googleen. Bai, Googleen behiratu zen duten nola egin, eta aurrea. Eta primeran atea zen. Pixkat badakigu, orduan, pues. Eta zuen beste ezaugarrietako bat da amaorea, eta dakazue bat zuena propio, eta zenbat urte ditu? 12 urte. 12? 12 urte. Minon guria gaztetxoa da. Badia amaoreak, okindegitan eta igual egin da 50 urte dituztenak, edo gehiago, osea. Zuen hauendik iaian erabea da, umetxe bat. Pizzak lotzen ditugu janari azkarrarekin, Bai, azkarra bada. Pasak lotzen dugu azkarra txarrakin. Hori da. Horre izte jartzen diozu, gainin genero ona jartzen badi diozu, hori kategori. Jakia da, Orduan, hamburguesa bat iten baduzu, haragi honakin, tipula honakin, ogi honakin, letxuga honakin, eta abar, kategorizko hamburguesa da. Eta pizzarekin bada. Berdin. Odolkilana ikusi nahi zute? Egingo du odolkilana. Eta garai batin hemen, gauden lekuan, garai batin gure birraitonak, zertik gaudu negozio familiarra da, saltzen zuten, sagardotella zuten, sagarrak eta bat. Nine garaitan izagutu dut hor esnia saltzen, bezeroentzat, eta dela 5 urtetik honea, pizza bakarrik ez, zertik hemen egiten ditugu goi askuak, eta haragileak, eta bat. Pizza gehiago, Ignacio? Bai? Ondo indat? Bere gauza daka, Zaila da.